Berlin. Kaixo, gu saio eta gorka gara eta Gabon hauetan Berlin ezagutzea erabaki dugu. Aurkibidea. 3. orrian ekipajea aurkituko dugu. 4. kostua. Eta 5. orrietan egunak. Ekipajea. Denbora begiratu dugu eta eguraldi kilikoloa egingo du. Hauzera matea erabaki dugu. 3 praka, 4 kamiseta, zapatilla erosoa, uretako zapatillak, txano bat, sudadera bat, txubaskero bat, nana, eta argazki kamera. Kostua. Melia hotela 4 izar dauzka. Hegazkina gehi hotela, berdin kostua 1.695 euro guztira. egunak. Abenduaren 25-tik 30 Berlinen egongo gara. 5 egun igaroko ditugu. Lehengo eguna. Gaur Brandenburgo atea bizitatuko dugu. Bigarren eguna. Gaur berriz Berlineko harresi famatua ikusi dugu. 3. eguna. Gaur Reichstag parlamentua bizitatu dugu. 4. eguna. Gaur Altes museoa ikusi dugu. Gauza harrigarriak zeuden. 5. eguna. Gaur goizean maletak egin eta Gasteizera bueltatu gara. Oso ondo pasa dugu Gabon hauetan.